Ni Paulo Garaialde Telleria naiz, ostatua ematetena, 31 urte hauetan, da pozik nago, oraindik aldeten bitartean segituko dut. Oraindain da 260 biztanle dauzkan herri txiki bat, oso ondo dagona, bizirik dagona eta aurreare ikusteana izango da. Situazioa ona dauke, biztak eta lasaitasune izatea hemen, da hori da hobetzuna. Txarrena, ez da txarrik, dena die onak. Nagon tokin, favoritona hau da, plaza eta plaza inguru hau,